Noiz izan zenuen estreinakoz edo zure lehenengo harreman sexuala, noiz izan zen? Gutxi gora bera, 22 urterekin. Eta pixkat komplikatu izan zen, ze, klaro, sentitu nintzen behartua, ematera azalpen batzuk, gainontzeko kesituztenak eman behar, ez? Orduan, hor bai gertatzen da, zerbait nahiko esanguratsua dena, eta da, norbaitek agian, nabaritu dezakeda da, asko desiratzen nahuela. Bai. Baina nik informazioa hori eman ostean, segundutara oso erreakzio, oso kontrako erreakzio potentea egon daitekela, ez? Hau da, ni adibidez taberna batean norbaitekin balimanago ligatzen, eta norbait hori etortzen balimazait, eta iristen balimada momentu batera, noen agian topaketa erotiko hori izateko tartea egongo den, nik bai esaten dut badazpada ze genital dauzkada. Osa, ez dut esaten trans naizela, horrelako hitzoiok ez ditut erabiltzen, ze trans jendeak ulertu dezake, edo travestitua dagoen gizon bat, edo prostituta, edo kobratu egingo dio dela, osa, hori esan dudanean izan duda beti desastre bat. Nik zuzenan esaten dut, eta argi eta garbi uzten dut, naiz neska bat, eta zakila daukat. Horren aurrean, gertatu daiteke norbaitek ni errefusatzea, bai, gertatu daiteke, gertatu izan da, eta errefusatze horren kudeaketa ere nik uste dut ikasi behar dela egiten, eta nik pixkanaka ikasi dudala egiten, ez? Zuk harreman sexualetaz disfrutatzen duzu? Bai, gozatzen dut, gozatzen dut nire gorputz guztiaz, bestearen usten didan arte gorputz guztiaz ere bai. Ni adibidez, ez naiz, bat ere, interesatzen koitoa, sarketa edo kontu guzti horiek, baina gorputzen dauden atalak, gorputzen daukagun organurik sexuaturik handiena, jenezkoak esango du, da burmuina ez dira genitalak, pues ez da ere, da azala. Eta azala daukagu gorputz osoan, eta gorputz osoa berez gozagarria izateko eta plazerra jasotzeko diseinatua dago. Balda bebai zure gorputza fetitxe bat bezala erabiltzea, gertatu alzaizu horrelakorik idealizatu zaituenik? Gertatu izan da hori? Bai, gertatu izan da. Gertatu zait norbaitek niganako interes berezia izatea ezagian ni naizelako, 5 minutu lehenago etzeukan interesi, baina norbaitek esan diola, zakit, eta orduan eksotikoa den zerbait bilatzearen kontu horretan gertatu izan zaidan? Bai, eta baita ere gertatu zaidana da, zuzenan dirua ere eskaini izan dela nerekin oheratzeagatik. Nola asimilatzen dituzu gauza horiek? Niretzako iraingarria esan norbaitek niri dirua eskaintzea, edo norbaitek ni fetitxizatzea. Deno dauzkagu, pekuliaridade erotikoak. Aitzoleta, enrollatzera heldu alizateko ligatu behar da, lehenengo? Bai. Non egiten zaizu errezagoa edo erakargarriagoa ligatzea? Errezagoa, esango genuke, agian tramite eta azalpen gutxiago mehan behar diren lekua, agian sare sozialak dira. Bueno, por cierto, Tinderrek nire profila ezabatu egin du, jartzen duenlako nintzela neska bat eta sakila neukara, eta sakila dirudian ez ezin da jarri Tinderren, eta orduan orain daukat jarritan naizela princesa con sorpresa, baina... Ulertu dezala nahi duenak. Baina ulertu dezala nahi duenak, hori da. Baina orokorren azalpen hori eman, eta galetzen balin badiezu irakurri dezu bila, eta esateizute baietz, hor ja ez dago azalpen guzti hori eman beharrik, ez? Orduan, hor zentzu batean erreza izan daiteke. Zuk zure buruarekin gaur egun oso eroso zaude. Zaren horrekin eta daukasun gorputz horrekin. Bai. Baina mundu guztia zure egoeran ez dago eroso. Jende askok pentsatzen du transexualitate egoerak zerikusia daukatela hormonekin edo kirurgiekin, baina benetan transexualitate egoerak zerikusia daukatena da izan gehala pertsonak egin batean edo gure bizitzaren momentu batera arte norgaren ikusi gaituztenak. Eta hormonak eta kirurgiak aukerak dira, baina ez ditu zergatik mundu guztiak aukera horiek egin behar, ez? Ez daukazu zertan zure gorputza aldatu, onartu dezakezu da bezalakoa. Ez daukazu zure gorputza aldatu, eta nik
nire esperientzia ikusita, pertsonalki, nik pentsatzen nuen 18 urte nituenean nire gorputza goitik bera aldatuko nuela, baina egia da, besteen desioaren eta besteen onarperaren bitartez ere bai, nire gorputza onartzen joan naiz, nik uste gure gorputza den bestelakoa maitatzen ikasteko eta belaunaldi berriei ikusi eta ikastarazteko oraindik gauza asko egin behar ditugula. Orain harremanei dagozkionez, azalari, plazerrari dagokionez, zer nahi duzu orain probatu? Hemen nahi duenak proba dezala nahi duena, ez dago inungo beharrik ezer probatzeko, modernoak garela erakusteko, nik uste modernitatea datzala, norberak bere burua errespetatzean, eta bestei jakinaraztean zer gustatuko litzaioken, zer nahi duen, eta zer ez duen nahi, ez? Nik uste hori dela benetan moderno izatea.